Karren bat hasita iritsi bada, jakizue hitzartzeak grabatzen ari direla, eta datozen egunetan udaleren sareetan eskura izango dituzuela. Iñaki Antigüedadek hartu du asteko hitza, berak halako marko orokorrean kokatu gaitu, eta oraintxe amaitu berri duen askoak berriz, azpiegiturak sedimentazioa eta dragatzea izan ditu hizpide. Arturo Elosegiri emango diogu orain hitza, berak aztertuko duen gaiaren izenburua hauxe, ibai ertzetako ekosistemaren garrantzia, landareria eta biodibertsitatea. Arturo bera Tolosarra da jaiotzez, biologian doktorea, ekologiako irakasle katedraduna da Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatean. Nazioarteko aditua da, ibai ekologian, bereziki giza jarduerek ibaien ekosistemetan duten eraginari lotuta. Bueno, Arturo, nahi duzunean, ez dakit aurkezpen ikusteko pronto dagoen? Bai, listo, ez dago, nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko konbiteagatik, Tolosan jaioa, Tolosarra ez, baina bueno, espero dut inor ez dela sarretuko. Ibar basoen garrantzia zitzein nahi dut, baina agian komendia lehenbizi esplikatzea zer den Ibarra. Batzuk pentsatuko duzute dela Piper Minari Langostino esaten dioten herri bat, baina Ibarra berez da tarteka ibaiak urperatzen duen tokia. Eta tarteka ibaiak urperatzen duenez, lekuiek oso bereziak izaten dira. Izaten dira lurzoru oso ezeak, izaten dira lurzoru oso emankorrak, eta munduko ia ibar guztiak berez basoz estalita egon ohi dira. Baita basamortutan ere non ezten izaten basorik, ibaien ondotan basoa izaten da, baldintza horiengatik. Zertarako nahi dugu ibar basoa edo ze garrantzi dauka ibar basoak. Bueno, ibar basoak funtzio pila bat betetzen ditu, horietako asko ezinbestekoak dira naturaren kontserbaziorako eta horietako asko ere oso garrantzitsuak dira gizakiarentzat. Batetik oso simplea dirudiena, zuhaitzek itzala ematen dute. Eta ura zenbat eta hotzago egon, oxigeno gehiago dauka. Klima aldatzen ari da, ibaiak berotzen ari dira, hasi garaia mugan egoten amuarraina eta izokina bezalako espezientzat. Itzala baldin badugu, hobeki aguantatuko dute horiek. Bestetik, horbela botatzen du, eta errekan biziun gehienak horbelatik elikatzen dira. Bai, amorrainak xomorra jaten ditu, baina xomorroietako batzuk lehenengoak izaten dira horbela jaten dutenak. Eta orduan, hor funtzio oso garrantzitsua dauka. Uholdeak baretzen ditu, gero argazkiren bat erakutsiko dizuet. Uholdea ateratzen denean basora, zuhaiz tartean moteldu egiten da, abiadura gutxiago dauka. Eta uholdeak gertatzen direnean problema ez da zerbait bustitzea, hori bada problema. Problema abiadurak ekartzen du. Oso desberdina da toki baten, olako ura baino bare joatea, edo sekulako korrontea. Bigarren hortan jende hiltzen da. Lehenbizikoan, etxabeak ondatzen dira. Edo ez hor dauzkagun kongeladoreak ondatzen zizkigu. Ez dira bikalteak, ez dira berdinak. Izugarrizko eragina dauka, ibilguaren erosioa murrizten. Hor sustraiak eta hori dena finkatu egiten dute. Egurrila. Egurrila basoetan gaur egun jasi gara ikasten oso garrantzitsua dela, ibaietan ere oso garrantzitsua da eta gero erakutsiko dizuet. Filtratu egiten du, hemendik lehorraldetik datorkion ura eta garbitu egiten du, oso depuradora ona da. Eta gainera, habitat oso garrantzitsua da, espezie pila bat bizi dira ibarbasoetan, eta korridore ekologikoa ere bada. Konektatu egiten ditu, berez balio altuko hainbat toki eta albidetzen du hainbat espezie hor barrena ibiltzea. Orduan, ibarbasoak dira munduko ekosistema dibertsoenak. Aldea handiz. Beti haitu dugu, Amazonian zenbat, bai, Amazonian, baina bereziki Amazoniako ibarretan dauzkagu espezie pila bat. Eta hemengo ibarbaso, hemen oso gutxi dauzkagu, eta nahikoak kaskarrak, baina harrigarria da bertan ze aberastasun dagoen. Nik garai baten irterazko egiten dituen Aragon eta Ebro ibaira nire ikaslekin, eta izaten zen, bertara iritsi, eta iso, egon, 5 minutu isilik. Eta 5 minututan nahitzen dituzu, ino nahitzen direnak, baina askoz ere hegazti kantu gehiago. Ez dakizu agian ze txori den, baina izugarrizko pila dago. Orduan, ikaragarrizko dibertsitatea daukate, hegazti, anfibio, intsektu, denetatik. Korridore ekologikoak ere badira, lehen esan dizuet, eta hori
oso erresa da. Oso ekosistema jarraiak direlako. Ibaiak berez luzeak dira, eta ibai ertzeetan egon daitezke, ongi zaintzen baldin baditugu, kilometro askoko basoak. Eta gaur egun badakigu espezie asko, horietan bakarrik mugitzen direla. Horietatik ateratzen direnean, izugarrizko zailtasuna dauzkate errepideak pasatzen, nekazal soroak pasatzen, eta abar. Ibilguaren kontrola, hau Amazonian ateratako argazki bada, baina ikuste duzute, Amazonas ibaia zabaltzen denean 21 kilometro zabaltzen da. 20tik 40 kilometroko zabalera izatera pasatzen da toki askotan, eta basoa dena ureztatuta dago, bainura bare doa. Eta ez du ezer rastratzen. Ibarbaso txikigoek ere badute garantzia ez zein handia, ez? Eta lehen esan dizuet, oso lurzoru bereziak izaten direla bertan, sedimentuak metatzen direlako. Lehen Iñakik eta askoak aipatu dituzten txokolate horiek, ura baretzen denen, buztina ondora doa, eta hor ongarri pila bat eta daude. Eta gero, erosia murriztu egiten dute eta ibilgua egonkortzen dute. Hemen ikuste duzute, altz batek ze sustrai dauzkan eta nola eusten dion ertzari. Basoak entzen dugunean, hori berehala desegonkortu egiten da. Ez bakarrik hori. Hau ja, Astuxea daukagu, hemen daukazute ezkerrean Tagliamento ibaia. Hau da, Alpetatik Italiara jesten den ibai bat, Venezia ingurura jesten da, eta da, Europan dagoen ibairik, Europako mendebaldean dagoen ibairik naturalena. Eta fijatzen baldin bazarete, sekulako zabalera dauka, hau izango da kilometro eta erdi gutxi gora bera. Eta hor daude isla pila bat, isla horiek badakizuten nola sortzen diren, tarteka, ugolde batek, zuhaiz batek hartzen duelako, hor errotzen da, hasten da sedimentoa pilatzen bere inguruan, eta hori aziz doa, horren gainean zuhaitzak hazten dira, eta hori aziz doa. Eta orduan badago horrelako ziklo bat, isla horiek sortzen dira, irauten dituzte 200-300 urte, eta azkenean igatu egiten dira eta mugitu egiten dira. Horrein da, izan zen, Bigarren Gerra Munduaren ondoren, ibarbasoak moztu egin zituzten egurra behartzen, eta desente murriztu zituzten ibarbasoak, eta irla guztiak desagertu egin ziren. Horrerainoko garrantzia duka ibarbasoak. Uraren kalitatea hobetzen du, lehen esan dizuetena, itzala oso garrantzitsua da, eta itzala bereziki da garrantzitsua nik esango nuke Kantauriko ibaietan ze ipar ego norabidean dijoaz denak, eta beraz eguerdiko eguzkiak bete jotzen ditu, non ez dauden zuhaitzak. Oso arraztaile hona da, hau bezalako tokitan, hemen nekazal eremu pila bat ikusten dituzute, hor badakigu, ongarriak, pestizidak, sedimentuak eta hainbat gauza mugitzen direla, eta nahi baldin badu horiek ibaira ez iristea, behar duguna da, ibarbaso zabal bat eta hori tamponatzen duena. Eta hau badakit oso gaizki ikusita dagoela, baina nik esango nuke Gipuzkoan, ibaien mesedea handienetako badela, hau, plastikoak atxikitzea. Ze plastiko horiek adarretan gelditzen ez baldin badira, itsasora dijoaz. Oso kezkatuta gaude gaur egun mikroplastikoekin, plastikoak egotaren errua ez da ibarbasoarena, da plastikoak bota dituen zerriarena. Oso diferentea da. Orduan, hau ere, arazketaren parte bada. Gero egin beharko genukena, noski plastikoiek kendu, adarra bertan utzita. Noski, ibarbaso guztiak ez dira berdinak, badira oso ibarbaso dibertso, komplexu, balio handikoak, emankortasuna handikoak, eta badira beste batzuk, hemengo hau bezala ikuste zute, zuhaiz guztiak dira adin berekoak, klonikoak, habitat bezala oso pobrea da, balio batzuk izango ditu, baina ez du hangoaren balioa. Eta hori baloratzeko zerri erreparatzen digu, bereziki tamaina, baso handiek tiki baino garrantzia handiagoa daukate, heldutasuna, zenbat eta zuhaitz zarragoak hobe, naturaltasuna, ez baldin badira landatutakoak, bertako espeziak baldin badira, zabalera, jarraikortasuna, zenbat espezie bizi diren bertan, eta horrelakoak erabiltzen ditugu. Orduan, azten garen horrelakoak erabiltzen, eta neurtzen dugunean, ze kalitateko ibarbasoa dauzkagun, daukagun egoera penagarria. Hemen daukazute urak egindako mapa Kantauri isurialdekoa, eta hemen horia arroa daukagu. Eta ez dago metro bat ibarbaso benetan natural on bat daukagunik. Oso pobretuta dauzkagu. Dena dela naizta ibarbaso oso kaskarrek izan, hemengo hauek bezala, badute bere garrantzia. Eta apustu egingo nuke galdetu Tolosako ornitologoi,
badirela hainbat espezie Tolosan hemen bakarrik agertzen direnak. Ibarretan bakarrik agertzen direnak. Beraz, ez da Amazonia, ez, baino bere txikitasunean badu bere garrantzia. Uste dut orain, etorkizunera pentsatzen hasi beharrean gaudela. Garaiak aldatzen ari dira, eta garai baten balio zuenak gaur egun ez du balio. Hemen gau nire berraitona da. Berazte gerrakan. Eta garai hartan, normala iruditzen zitzaion jendeari, errekaola eukitzea. Gaur egun hori ez genuke inork onartuko. Vale? Eta garai hartan hartu ziren neurri asko, orduko logikarekin eta bazuten bere logika, eta gaur egun ez dira onargarriak. Lehen askoak aipatu du, eskerria egin dezute lekurik txarrenean. Errekaren erdian egin dezute. Eta ojo, hemen goian ere badaude zona batzuk hain malkarrak ez direnak eta eraikitzeko balio zutenak, ez? Pentsatu behar dugu, hau eraikitzen hasi zenean, burdinola bat eta ez dakiz zer, eta bazuden beste helburu batzuekin egintzen herria, edo beste perspektiba batekin egintzen. Gaur egun zer daukagu? Badakigu klima aldatzen ari dela, eta badakigu gero eta uholde haundiagoa dauzkagula. Kontraesan dirudi, baino ez, euri gutxiago, baino egiten duenean, kantitate handiagotan. Eta beraz, lehendik funtzionatu izan duten gauza askok ez dute gehiago funtzionatuko. Garai baten diseinatu ziren zubiak, esate baterako, diseinatuko ziren garai hartako eskakizun, bete behar, eta prebizioekin. Gaur askok ez dute balio. Eta orduan hasi beharko dugu, pentsatzen beste modu batean. Ingurune aldatu da, klima aldatu da, eta gizarte ere aldatu egin gara. Beraz, uste dut, atzera baino gehiago aurrera begiratu behar dugula. Lehen aipatu dute, eta uraren txostenetan eta oso argi gelditzen da, Tolosan sekulako arazoa dago uholdekin, eta arazoa ez da tarteka telebistan agertzen dela, eta etxabeak busti direla ez, arazo da, jendea hil egiten dela. Eta gero eta arrisko handiago daukagu horrena. Orduan, hau ez da nik esaten dudan zerbait, hau da Europan gero eta argiago geratzen ari den gauza bat. Eta gaur, Europan, egiten ari diren obratako batzuk dira harrigarriak. Hemen daukazute Danubio ibaia Austrian, eta Danubio ibaia deskanalizatzen ari dira. Deskanalizatzen. Eta pentsatzen baduzute hemen arazo bat dela eta uzaila dela, pentsatu han zerrote den. Izugarrizko garrantzia dauka ibai horrek. Alde ekonomikotik, nabigagarria da, hor kanalizazioak entzea ikaragarrizko obrak izaten dira. Edo, hemen daukazute, Holandan gaur egun egiten ari direna. Urteak eman dituzte gero eta kanalizazio gehiago, gero eta saiatu ibaia gero eta gehiago kontrolatzen, eta ikusi dute, gehiago ezin dugu ez goaz inora. Egin behar duguna da kontrakoa. Momentuetan ari dira, Rin ibaiari tokia ematen. Orduan zer egiten dute? Kanalizazio egin beharren ura ibilgutik atera ez dadin, kontrakoa, egin kanalizazioa, auzoa babestuz, eta ura jonda hilean nahi duen tokira. Eta holako gauzak egiten ari dira ez bereziki ekologistak direlako, baizik eta ikusi dutelako garai bateko neurriek ez dutela balio gaur, eta etorkizunean askoz ere gutxiago balioko dutela. Eta noski, honek ekartzen ditu berpentsatu beharra kontu asko. Hor aipatzen dizudan, naturan oinarritutako irtenbidea gero eta porlan gutxiago erabili, eta gero eta baso gehiago, edo gero eta natura gehiago erabili behar ditugun helburu hauetarako. Eta orduan, testu inguru honetan nik uste dut, esan dako ibar basoak oso garrantzitsuak direla, eta saiatu behar dugula alditugun guztiak hobetzen, kontserbatzen eta hobetzen. Mil esker.